arduraz gobernatzea oso desberdina dela boteretik ezkutuan agintzen aritzeaetik. Guri egokitu zaigu arduraz gobernatzea, beste batzuk ohituak daude urte askotan ezkututik eta boteretik agintzen. Gure esperientzi xumearen abia puntua 2011ko hauteskundeetan kokatuko nuke, badakit aurretik ere historia asko daudela, baina nolabait gobernura iristearen zutabe edo oinarri nagusiena 2011ko udal eta foru hauteskundeetan ematen da. Gipuzkoan Bilduk 120.000 boto inguru jaso genitun, eta urrengo indarrak, bigarren indarra, kasu honetan EAJ-PNV-ek 80.000 bozkaren inguruan gelditu zen. Hau da, gure bi eren bateko diferentzia atera genion. Diferentzia hain nabarmena izanik, nik usteet nahiko garbi ikusi dugula demorarekin, ez zirela usartu bere garaian gobernua kentzera. Ziur tentazio izan zutela, ziur baloratu zutela, baina behar bada diferentzia horregatik eta seguraski faktore gehiago ere tarten sartzen zirelako, ez ziren ausartu gobernua kentzera. Aurrera ojo aurretik, kontzeptu pare bat definitu nahiko nituzke oso arinki, baina mila definizio egon daitezke zer den gobernua, zer den boterea. Gobernua, nire ustez, eta nolabait definizio simpleena hartuz, instituzioa zuzendu eta kontrolatzen duten pertsonen multzoa dela esango nuke. Pertsonen multzo bat, dagokion instituzioan zuzendu eta kontrolatzen saiatzen dena. Eta aldiz, boterea gauzak aldatzeko edo bere horretan mantentzeko benetako indarra eta gaitasuna duena da. Batzutan, potereak gauzak bere horretan mantendu nahi izaten ditu, beste batzutan aldatu nahi izaten ditu, baina beti ere bere interesen arabera. Baina benetako indarra da. Aldi berean, oso ohikoa den zerbait esango dut, ez dut zer deskubrituko, baina gobernuak eta potereak ez dira beti homogeneoak izaten. Eta berriz ditzakegu, gobernuak izan dezaken poterea, estatuaren boterea, hemen Euskal Herrian ezagutzen duguna, erregimenaren boterea, ekonomiaren boterea, finantza boterea, kapitalaren boterea, eta bar. Eta beste muturrean, kokatuko nuke herritarren boterea. Eta hor kokatzen da, hori antolatzen eta hori indartzen, kokatzen da ezkerraren eginkizuna, nire ustez behintzat. Foru Aldundiko gobernura iritsi ginenetik, etengabeak izan dira gure saiakerak, herritarren parte hartzea bultzatuz. Urrungo urtean, 2012-ean, nolabait figura berezi eta garrantzitsu bat jarri genuen martxan. Izena bera ere aldatu genion, eta zerga berri bat jarri genuen martxan Gipuzkoan, aberastasuna eta fortuna handien zerga deitzen geniona. Gazteleraz, impuesto sobre la riqueza y grandes fortunas. Izen horrekin antzeko zergarik ez dago ez Europan, ez munduan. Antzeko zergagaia duten zerga gehiago baude, herri gehienetan ondarearen zerga, impuesto sobre el patrimonio deitzen dena, baina gu pixkat zabaldu egin genuen hori, eta batez ere zerga horrek historikoki izan ditun bi ihesbide garrantzitsu errotik kendu genituen. Ondarearen zergak bi ihesbide jasotzen zituen bere araudian, aberatsek gutxiago edo bat ere ez ordaintzeko. Ihesbide horietako bat eskudo fiskalarena da, ez nahi sartuko gain xehetasunetan gero nahi badezue luzatu gintzezke, baina eskudo fiskal horren arabera, nahiz eta diru asko euki, errenta gutxi irabazten badu, irabazten duen errenta horren zatitxo bat bakarrik ordaindu dezake. Eta orduan horrek zer ematen du? Ba, aberastasuna handiak eta ondare handiai, ez zaie komeni aberastasun horrei, ondare horrei etekina ateratzea, zeren bestela etekinaren zati handi bat zergatan ordaindu beharko dutelako. Nahiago dute etekinik ez ateratzea.
eta aberastasun horiek improduktiboki edukitzea. Eskuduaren eraginez. Eta hori gizarte batek ezin du inondik inora onartu. Eta bigarren iesbidea enpresen partaidetzaren zen. Hau da, edozein pertsonak aberastasuna eta fortuna hundien zerga ordaintzeko garaian bera aberastasun guztia kontatzen du, enpresetan duen partaidetza ezik. Hori, milagrosoki albora gelditzen da. Horrek ez dauka zergarik ordaindu beharrik. Eta horregatik, enpresari gehienak duten aberastasun guztia, enpresaren izenean daukate, eta ez dute ondarearen zerga ordaintzen. Bi iesbide horiek, Europan oso nabarmen antzemanak daudenak, Espainian ere bere garaian eztabaidatuak izan zirenak, baina inork kendu ez zituenak, guk kendu egin genituen. Behar bada ausartegiak izan ginen. Baina oso garbi geneukan horrela egin bertzela. Baldin eta benetako zerga aurrerakoi bat nahi bagenuen. Eta horrek ja alarma gorri guztiak piztu zitun. Adegi erabat aserretu zitzaigun, PNV erabat aserretu zitzaigun, eta PP ere erabat aserretu zitzaigun. Gai izan ginen, garai hartan oraindik PSren babesa mantentzeko, eta geure bozkakin, gehi alar, gehi PSrenakin, posible izan zen zer galdaketa hau aurrera ateratzea, eta gaur egun oraindik indarrean dago. Naiz eta behin da berriz erasoak batabestaren atzeatik datozen, bai aipatu duen alderdi politikoetatik, bai Konfebasketik, bai Adegitik, bai Diario Baskotik, eta bai ez dakit zein leku guztietatik.